Ordu Xabiarre bukaera. Orain bai, 7:17, giratu da Javier. Amasei minutuko denbora, aipatzen zen, hiru etorren amaosten jarri do denbora hain, eta badiru ni. Inguru hortan edo azpitik igiliko direla. Amairu, segunduko alde ondien hartu dieu. Zortzina, irukoa. Eta azken eurrea. Ikusi behar nola sartzen dira. Bate galindo, beste galindo izaten joku politia eskaintzen ari direla duderik ez. Eta azken eurrean amairu minitura erlojua. Amalo minitu. Eltsu Javier, eman hor! Amala berro eta boz, ama hoxe hundu faltan, ama hoxe azpitik izan bardo! Javier, ordu, ordu, Javier! Oin ama hoxe minitu justu, hori da asmatzea ino! Hori da asmatzea ino! Javierrek ordu bukaera. Bukatu du! 15:29 Javierrek eta ikusi ez den bezala alkarri bosteko emanez bukatu dute. Gaurko joku...